www.radiocaccia.info. Hemen bildu gara, bueno, pentsiodunak astelenero egiten ditugun bilkuraren lerroan. Gaur erabaki pentsatu dugu kontzentrazioa egin beharrean manifestazio moduan egitea parlamentoraino iristeko eta gutxienez orain aurrekontuak aztertzen edo erabakiko den garaian gaudenez, ba esateko gure parlamentuari kontuan izatea pentsiodunen egoera. Hogeita bost mila pertsona baino gehiago daude 1800 eurora iristen ez direnak, edo hortik askoz ere behera jasotzen dutenak. Orduan guk eskatzen dugu gutxienekoa mundu guztiak 1800 euro horiek izatea. Eta orain Pakto de Toledoa, Toledoko pakto horrekin, eztabaidan ari garenez bitarte honetan eskatzen diogu 2011 eta 2013ko erreforma horiek bertan bera uztea, kontuan izatea gutxieneko pentsio hori, eta zenbait aldarrikapen gehiago generoaren artean desberdintasun horiek ez izatea, 300 jubilazio garaia edo ez luzatzea. Orduan hemen elkartzen gara elkarte gehiago eta pentsiodun gehiago, eta animatzen dugu hemendik aurrera jarraitu beharko dugula gure eskakizunekin datorren egoera datorrela, eta hori ikusita inoiz baino indar gehiagorekin mobilizatu beharko dugula.